Beste behin hemen gaude Iruñerriko txokoak ezagutzeko prest. Malda tontorronta etorri naiz guaintxe, Olatz ezagutuko baitugu. Olatzen Maider Aranburu irakaslea baita musikaria ere zain daukagu eta berarekin ezagutuko ditugu hemengo 3 txokorik kuttunenak. Gurekin dugu gaur Maider Aranburu, ongi etorria Maider, gure programara. Eskerrik asko Iñaki. Beno, zure esku dago gaur guri erakustia Olatzeko kontzejua, Olatzeko herria, Olatzeko zer den azaltzia. Bale, orduan, hasiko gira hastapenetik. Zer da Olatz? Herri bat, auzo bat? Olatz berez, herri bat da, populazioen aldetikan herri bat garelako, baina administratiboki kontzeju bat da. Kontzeju bat da. Beste, ez dakit, beste erakunde batzuen menpe dagoena, ala kudeaketa propio daukana? Ez, Olatz da Eguesibarreko kontzeju bat, Eguesibarrek ere baditu beste 16 herri eta kontzeju, orduan Eguesibarren menpe dago. Vale. Populazioa aipatzen zenuen, zenbat biztanle daude gutxi gora bera hemen Olatzen? Gaur egun 800 inguru gara. 800 inguru. Bai. Eta hazkundea gora ala bera egiten du? Gora egin du. Gora? Azken 3 urteetan, adibidez 2017an ginen 700 biztanle inguru, orduan asko igo da nik uste, baina batez ere hori nabari da, azken 10 urteotan nabari da asko hazkunde hori. Lehen, Olatz ez dakit noiztik dagoen bizirik, baina hemengo zaharrek esate duten moduan, hasieran 14 etxe ziren eta eliza. Vale. Eta horrek gutxinaka karri du, etxe nahiko izatea inguruan, ezta? Bai, hori da. Asko hazi da, baina batez ere hazi dena izan da ingurua. Ingurunea asko hazi egin da. Erronda egin zutenetik, orain ja oso konektatuta gaude Iruñetik, eta, Alboka auzoak ere asko hazi egin dira, Sarriguren dugu hemen ondoan, Eguesibarreko beste herri bat dela, Gorraiz ere, Uarte, Uarte ez dago Eguesibarrekoa, baina ondoan daukagu, eta haratago Mendillorria. Vale. Bai. Historiari dagokionez, ez dakit zait aipatzekoa duzun, zer zen lehen Olatz, zer da gaur egun, zer esan nahi duen Olatz izenak? Olatz berez, hasieran nik uste, hori, 14 etxe zirenez, bazen pixkat, bazuen kutsu herriko hori, baserriak bezala zirela, Elizarekin, Eliza da daukagun aztarna historikori garrantzitsuena, 12. mendekoa da, eta erromanikoa ere. Eta, esaten dutenez, ere, omen zegoen jauregi bat, hemen. Nafarrako erregen jauregia, baina ez daukago aztarnarik. Nik uste egongo zela, ez dakit espazioaldetik, hemen plazan kokatuta zegoela. Zerbitzu publikoei dagokionez, gaur egun Olatzen zer aurki dezakegu? Gaur egun daukagu horrela aipagarrienetariko bat, Iruñerriko autobusak edo ezagutzen dugun Biabesa, ez? Ditugula Biabesa, maiztasun handikoak nik uste, Olatz izateko, eta gero ere Eguesibarrek hemen kokatuta ditu polikiroldegia, hainbat instalazioekin, igerilekua, gimnasioa, frontoia, padelpistak ere, eta gero daukagu musika eskola ere hemen kokatuta. Ze hasieran Olatz zen Eguesibarreko hirigunerik handiena, baina orain hazi egin denez asko Gorraiz eta baita ere Sarriguren, bideratu da fokoa pixkatara ere. Osasun kontuei dagokionez, hemen badugu medikuaren etxea, joan behar dugu beste toki batia. Olatzen bertan ez daukagu Gorraizen. Lehen Uartera joate ginen, baina orain daukagu Gorraizen. Eta ez dakit, kritikatxo moduko bat egin beharko bagenu, zer uste duzu faltan dela zerbitzu publikoei dagokionez? Faltan botatzen du denda txiki bat. Aspaldi izan genuen, hemengo emakume batek, hilzela ja, jartzen zuen bere etxeko atarian produktu eta elikagai desberdinak saltzeko. Igual, arraina zenuen, baina baita ere pardelak saltzen zituen. Bai, eta oso polita. Azken finean horrek ematen dio ere herriari sozializatzeko beste aukera bat ere ez. Herri kutsu hori mantentzeko. Eta gero ez dakit egoera berri honengatik izango den edo. Nire kuadriatani aurten hasi gara ere frontenis zaleak izaten eta faltan bota dugu frontoi bat. Nik uste herri guztiak, Euskal Herriko herri gehienak dutela frontoi bat. Orduan,
ongi egongo legoke hemen Vale. frontoi bat. Jaiei dagokionez, hemen badugu ohiturarik, egun esleiturik. Bai, daukagu ekainaren azkeneko asteburuan, ospatzitugu jaiak, Vale. 3 egunez. Eta gero jai txikiak ere ditugu urtarrilaren 20an ospatzen ditugula eta dena hemen plazan egiten direla. Eta beste motatako, ez dakit, eginkizunak edo beste motatako ospakizunak, ala nola olentzero eta olakoak ere bai. Bai, olentzero eguna eta inauteriak ere egiten ditugu hemen. Bai. Oso ongi. Euskarari dagokionez, Olatz euskalduna den herria dugu? Ez. Ez. Orokorrean ez. Oso gutxi entzuten da. Eta euskaraz hitz egiten dugun artean, gehien batez gara gazteok, edo igual etorri diren familia berriak, guraso gazteak direnez, ereduan ikasitakoak, haiek ere haien seme-alabekin hitz egiten dute euskaraz, orduan horrentzungo duzu pixkat. Naiz eta gaur egunez hain euskalduna izan, belaunaldiek agian ekarriko dute, Olatz euskaraz loratzea, ez? Hori da, lehen esan dudanekin, hazkunde berri honekin, populazioen hazkundearekin ere ikusten dira haur txiki gehiago eta horiek ere gehienak, askok, hitz dute euskeraz. Olatz bizi propioa daukan herria da? Nik uste, urtean zehar nahiko lokartuta dagoen herri bat dela, baina gero egun konkretu horietan, jai egunetan, olentzero egunetan, inauteriak, berpizten da pixkat herria, ez? Igual gaude betikoak, olako ekintzak aurrera ateratzen, baina bai baduela pixkat bere bizia egun horietan. Bale. Guazen Olatzi buruz egin dugu, baina Maiderri buruz ere jakin nahi dugu, ezta? Zure kasuan zuk ze ogibide daukazu, zein da zure mundu profesionalain ibilbidea? Nik lehen hezkuntzako irakasle gradua ikasi nuen, atera berri naiz, orduan nago martxa hartzen, hezkuntzan sartzeko. Eta oraintxe bertan, nago Paziziganda ikastolan lanean, ordezkapenak egiten, jantokien ere lanean, eta horretan nago. Berez irakaskuntza da nire. Irakaskuntza eta hezkuntza ez duguna hemen Olatzen aztertu. Hemen euskara ikasteko edo beste modalitate batzuk ikasteko, nora joan behar gara? Olatzen bertan ez dago eskolarik, baina Eguesibarren bai dagoela Sarrigurenen, daukagu D-ereduko ikastetxe publiko bat, eta A-ereduko beste ikastetxe bat dago ere. Hortaz, hemendik Olatzetik joan beharko ginateke beste herri batzutara? Bai, 5 minututara. Bale. Hortaz, ez dakit, laburbilduz, hemen Olatzen bizia egin daiteke? Egin daiteke, bai. Ze nik uste gaur egun nahiko konektatuta gaudela Iruñetik, eta ingurua asko hasi da supermerkatuen aldetikan eta hola, gainera nahiko lasaia da herri hau, oso erosoa, orduan egin daiteke. Egin daiteke. Beste afizio hori daukazu hemen Olatzen egin daitekena? Afizioa, niri gustatzen zait musika egitea, musika bestea, eta musika eskola daukagu ere. Musika aurrik hasi nuen Zarkako Txirula eta gero kantua egin nuen, orduan nik uste ere aukera hori ematen dizula. Gero esagoitze egingo dugu Maider ezagutuz eta bien bitartean Olatz ezagutuz, eta gure erronkari oraintxe bertan emango diogu hasiera, bale? Normalki gure programa egiten duguna da elkarrizketatuari aukera eman hemengo 3 txoko ederrenak, 3 txoko berezienak erakustea. Hortaz, ez dugu denbora galduko Olatzeko kontzeju pareta poitontan, eta hasiko dugu erronka, arat, norat? Ara, venga. Hasi da, gure lehenengo txokoa aurkitu dugun momentuan, orduan. Maider, nun gaude? Gu gaude Olatzeko bihotzean, plazan gaude, San Sebastian plazan. San Sebastian plaza, eta zergatik garri nauzu ontara? Nik uste dela Olatzeko punturik pagarriena, hemen zentratzen da bizitza sozial guztia, lehen aipatutako jai guztiak hemen egiten dira, jaietan hemen jartzen dugu karpa, eszenatokia, txosna ere daukagu. Eta, bertan ere daukagu elkartea, Zaldoko elkartea,
ere ematen diola bizi hori herriari, ospatzen ditugun jaioiek ere eramaten ditugulako elkartera, eta horko kidek ere antolatzen dituzte ekintza desberdinak, adibidez mus txapelketa, urtebetetzeak, afariak, edo dena delakoa. Oso ongi. Hemen noskin ikusten dut toki edo paraje ederra dela txikiendako, ezta? Bai. Hemen jolasteko, zuk txikitan hemen baduzu oroitzapenik? Hemen igar dut nire haurtzaro guztia eta nera bezaroa ere. Ze azkenean txikitatik gurasoekin etortzen ginen plazara, meriendarekin, ez? Eta nire gaur egungo olatzeko lagunak hemen egin dituen. Hemen jolasten ginen elkarrekin eta... Zenbat zarete gutxi gora bera olatzeko kuadrilla edo lagunen artean? Lehen kuadrilla hori genuen, orain hasi gara, pixkat sakabanatzen bai, baina oraintxe bertan, ezagit, 4 edo 5 horrela bagara bai. Nola aldatu da toki hau bera, zu txikia zinenetik? Orain oso modernoa da, plaza hau, daukagu tirolina, super tirolina bat, aterpea ere oso modernoa da. Eta gogoratzen dut lehen zegoela hortxe gaztetxe bat ere. Igual duela 13 urte jakindu zutela, eta gaztetxe horretan ikasi nuen lokarriak lotzen. Behitu? Gazteen artean, lehen niretzat zirela helduak, baina... Eta nola geratzen zinen, ezten, noski, olatz ez da oso handia ez da, eta erresa zen eukaten ona etortzeko nola egiten zenuten? Bai, ez momentu batean, bai. Nik beti esaten dut olatzek, plazak banatzen duela olatz 2 ataletan bezala ez, parte bat eta bestea, orduan, nire lagunak, ezakit zeraiti, baina beti izan dira beste partekoak, beste aldekoak, eta esaten nuen, venga, elkartuko gara plazan. Orduan beti izan da elkartzeko unerik aproposena. Eta nola geltzen zinezten, venga, hemen geratuko gira eta ateratzen dena aterako da, ala nola egiten zenuten? Bai, edo, bihar 6etan berriro hemen, venga, 6etan hemen zen, lehen zegoen WhatsAppa edo nakorik. Txikitan ez dugu golako teknologiaik. Uste duzu, lehen hitz egiten duen ez da, azkeundeak gora egiten duela, zuk txikia zinetik baino orain jende gehiago gusten duzu hemen txiki gehiago adibidez? Txiki gehiago bai, baina olatzekoak ez direnak gainera. Behitu? Bai, olatzeko, ezakit, etortzen dira asko, bai, beste Gosibarreko beste herrietatik eta etortzen dira. Nik uste dela parkea hori modernoago delako eta aldaketa asko izan dituelako, eta orduan txikiendako erakargarria da, etortzen dira hona. Eta guztiz ere, hemen, ezakit, nabarmendu dezakena da, lasaitasuna, ezta? Bai. Hemengo lasaitasuna, nahiz eta hemen jolastu edo, olatzen lasaitasuna nabari da? Bai, asko. Bai. Ez dakizu zehari den egiten jendea momentu oroz, ez dakizu etxe barruan dauden edo joan diren, nahiko lasaia normalean, bai, urtean zehar. Bai, oso lasaia. Gainera plaza oso handia denez, ematen dizu aukera txikiekin lasai egoteko, korrika egitea lasai asko. Bai. Oso ongi, lehenengo txokoa ongi aztertu du, batago hor informazioa honitz. Guazen, informazio gehiago bilatzea, bururango txokora. Ega, hauaz. Maider, gure bigarren txokoa hemen dugu. Hemen paraje polita, hemen eskuinen badugu elizain parteat, ezta? Eta hemen ikusten da, olazeko paisai polita, hor badugu uharteko parteat ez. Nun gaude? Zuk esan duzuna, elizaren atzeko partean gaude, eta hau da, leio bat, ez, olatzek duen leio bat, olako paisai berdeari begira. Hemen ditugu olatzeko baratzak, gainera. Gainera oso aktibo daude, gaur egun. Nik uste egoera berri honen aurrean izan dela irtenbide bat, gainera kuadrilla gazte asko hartu dute hemengo baratza desente. Eta hori, esan duzuna, hor daukagu arte, mendiak ere oso ongi ikusten dira, eta niretzat hau da olatzeko sarrera eta irtenbidea bezala. Igual askok esango dute sarrera dela errepidetik ez, niretzat hau da, ze askotan paseoak ematera jaten naizenean, jaisten naiz hemengo maldatik, eta hor dago argabidea, hartzen dut argabidea, eta dituzu aukera asko,
hori biltzeko, bizikletarekin ere egiteko. Noski, hemen baratzak ikustean eta hainbat berdetasun ikustean, horrek ekartzen du puskat ideia, nekazaritza mundua oraindik aktibo dagoela hemen olatzen, ezta? Batzuentzat bai, batez ere zaharrak ibiltzen dira hemen, hori gazteak sartu berri dira, baina bai mantentzen da zaharren artean. Bere garaian bai ibiltzen zirela gehiago, abeltzaintzan, nekazaritzan eta hola, baina gaur egun oso gutxik parte hartzu dute honetan, baina mantentzen da pixka bat bai. Vale. Hemen egoten hori zara zure lagunekin, eta? Batzutan bai. Beti egin dugu bizitza plazan, baina pipa batzuk hartzeko edo banko horietan, eta pixka despejatzeko, ez? Zure lagunek eta zuk erabaki duzue olatzen jarraitzia bizitzen, ala beste toki batzueta joan zarete? Galdera ona. Nire lagunek orokorra esatu dute nahi gautela beste tokitara joatea, baina ez hirietara, herrietan mantentzea, baina igual bizi gehiago duen herri batera joatea. Ni ongi nago hemen, zagit momentuz, nire lanbidearen arabera eta aukeratu beharko dut, baina eroso gaude hemen. Eta izan zira hemendik kanpo denbora luzez? Bai, egin nintzen, egin nuen Erasmusa, unibertsitatean, eta joan nintzen Latinoamerikara, Txilera joan nintzen, 6 hilabetez. Noski, eta hor, olatzen oso ezberdinak diren herriak biziko zenituen? Beste gauza bat, bai. Eta gainera egon nintzen herri batean, hango herri batean, baina beste kontzeptu bat. Bai. Eta hor, zure egonaldian, zer falta motatzen zenuen olaz herritik? Herritik lasaitasuna eta berdea, noski, natura eta inguru hauek mendiak, ez? Eta hori, natura batez ere, bai. Baina, faltan somatu janaria, gure kalitatea, bai. Baina han ere gauza positiboak aurkituko zenituen, ala nola, zer esango zenuke? Batez ere jendea. Jendea, bai. Oso irekia, oso aktiboak ere, gauzak egiteko prest, zuri laguntzeko prest. Hemen igual gazteon artean mugitzen gara asko kuadrilla bezala, baina han irekiak dira. Sartu nintzenean lehenbiziko egunean unibertsitatera, nintzen gozoki berria. Denak nirekin hor, bai, oso interesatutak. Zeinen ongi. Bero utziko dugu hemen langileak daude oraindik lanean, ez da, utziko dugu lanean guztian, eta gu programa bukatuko dugu, ja? Hortaz gogoazik garen txokora. Pixka bat arnaz estuka iritsi nahi zona, ze maldan gora igo gaituzu, Maider, nun gaude orain? Gaude Olatzeko mendixkan. Bale. Eta, leku hau pixka niretzako mugarri bat bezala da. Ze azken finean banatzen ditu alde batetik Olatz, pixka bat nire haurtzaroa, eta nik bizi izan dudana, eta bestalde Iruñara begira eta beste auzoetara begira, nik pixkat eraiki izan dudan bizitza, ez nire lagunekin, nire lanbidea. Orduan, pixkat metaforikoa da, baina gustatzen zait horregatik ere. Baita ere, lehen, txakurrarekin gotzen nintzen askotan ona, eta despejatzeko eta arnasa hartzeko, arnasa hartzeko edo galtzeko, zen nahi berez galdu dute. Zade sasoian niaki, hombre. Enago sasoian ez. Gure programari amaiera emango diogu gutxinaka eta guretzako oso garrantzitsua den galdera bat egin behar dautzut. Ez dakit, zuk pertenentzia zentzu moduko bat garatu duzun Olatzekiko. Erra nahi dut, zu Olatzekoa zara? Bai, naiz. Egin batean, hemen jaio izan naiz, 23 urte daramatzat hemen, eta gustatzen zait esatea Olatzekoa naizela. Askotan igual nire lagunek bazilatzen naute, esaten zer dago hor Olatzen. Desertikoa da, abandonatuta dago hor, Iruñeko beste puntan, baina, ni gustura nago hemen, bai. Osongi. Gainera gustura zaude, ze zu gainera musikara zarela azaldu dituguzu, ezta? Nolakoa da zure musika? Pixka horretan nabil ere, nire bidea hartzen. Momentuz, ari naiz egiten bertsioak, baina aita ere hasiko naiz plazaratzen nire kantak ikusteko. Kanta propioak? Bai,
hori publikoaren erantzuna, nolakoa den. Eta gehienak euskaraz egiten ditut, baina hasi naiz ere zenbait ingelesez egiten, Osongi. Nola ateratzen den kontua. Bai. Zein da zure helburua musikai munduan? Nire helburua da ongi pasatzea, nire emozioak edo nik ditudan sentimenduak eta bai hori, plazaratzea pixka bat musikaen bitartez eta jendeak entzutea eta jendeak gozatzea, hori da, bai. Guk berez ja gozatu dugun aski, Maiderrekin ezagutu dugu oso ongi olatz, pixkat arnasa galdu dugu, azkenan mendixka hontan kosta baitzaigu iristea, eta gaurkoan sorpresa txiki bat izango dugu, ze Maiderrek bera abesti bat primizian abestuko dugu. Guk hurrengoan jarraituko dugu elkarrizketa berri batekin, baita herri berri batekin, edo auzoa. Gautxoria ez datorri, esan didate gaur, lainolan brotxo hartatik, desagertua da. Gaiurretik ikusten dut, luma beltzen euritea sufritzen duen. Arrano beltza libreak, ezer da, ari maskeak berdintzea. Aldatu alda, emozioz faltako gizartea. Ilusioan onoten, galdetzea zer da, ikara sortu zigun. Lurronen pozoiak, odeietan geldituten, errauts zikinen kresala eraman duen. Atxekaldeko garaia, zer da, ari maskeak berdintzea. Aldatu alda, emozioz faltako gizartea. Ezer da, ari maskeak berdintzea. Aldatu alda, emozioz faltako gizartea. Gautxoria ez datorri, esan didate gaur, lainolan brotxo hartatik, desagertua da. Ezer da, ari maskeak berdintzea. Aldatu alda, emozioz faltako gizartea. Ezer da, ari maskeak berdintzea. Aldatu alda, emozioz faltako gizartea. Gizartea. Ta